Kaixo, Jaun! Kaixo, Eugeni! Zer moduz? Oso ondo, eguraldi apur bat badakizu, baina gu eguraldia baino askoz bebetago gaude. Bueno, lehenik eta mila esako bihotz elkarrizketa hau onatzeagatik eta Bermeoko antzokian tokitxo bat egiteagatik. Bueno, plazerra niretzako eta guretzako izango da, benetan. Bai. Jo fresko bateri jolea esan dezakeko musikaria. Hori da. Nolaten zinen mundu honetan. Bueno, azkenean, gazte guztien bezala, ez? Oso umetatik musika familia handi bat eduki dut, eta musika bai buruan eta bai bihotzean sartu diate beti danik. Eta beti gure izan dut, bitu gaur gainera, eszenatoki gainean elkarrizketa eder hau egiten gaude, eta hori izan da nire asmoa beti, ez? Eszenatokira igotzea. Bueno, sortez eta lan asko eta pilo bat egin da gero, lortu dugu, eta baina hortik hasi izan, ez? Bai 15 urtekin ja, herriko lagunekin, taldeak sortzen, eta bueno, niretzako bateriaren asuntua betiz. Apur bat guztien gainetik, ez? Egon da, eta bueno, hortik eta aurrera bota gendun. Musika eskola batean edo hasiko zinen ikasten edo. Hori da, lehenago lagunekin, bai gure herrian, mundakan, eta baita bertan bai Bermeon, hasi ginen saiatzen, baina, klaro, konturatzen zara, beste musikari batzuk eta ezagutzen zoazenean, bueno, zeozer gehiago ikasi behar duzula, ez? Eta bai, musika eskolara joan ginen, ni eta beste lagun batzuk, Gernikara joan ginen, segunda olaetara, eta bertan gauza asko ikasi genuen, baina bai, musika eskolako musikariak garela esan leike, baita. Hainbat taldeen agotean aditu zaka, baina hola nabarien edo kentzazpita. Bai. Zer moduz kentzazpita. Ondo, historia polita da, ze hasieran hasi ginen, eskontzak eta erromerietan. Ezagutu ginen musika eskolan ezagutu ginen bai ni eta Igor Arflandegi bajista, gero gina Hotel Horrieta eta Beñat ezagutu genen eta Iñaki Zabaletagaz, Iñaki Zabaleta orduan erromeritan ibiltzen Kepa Junkeragaz, eta historia luzea da, baina hortik, musika eskolara ditu zuten, bateri bat behar zutela, eta, ni eskua primeran altzatu nuen, ni joango naiz, ze bardin emoten jaten, eskontzak erromeriak edo zer basan, ez? Baina asuntua zan, eszenatokia eta musika jotzen joatea, ez? Hortik, hor ja ezagututa, geratu ginen, lanok, eta grabatzen hasi garinean, agertu zen idea hori, ez? Rock talde bat edo, egiteko gogoarekin, ez? Horaz izan kentzazpiren ibilbidea, 86tik edo aurrera, 87tik aurrera, 2000 urtean gero grabatzen joateko, eta, badakizu gure historia, hortik 2000tik, orain dino martxan gabiltz, deskantzuan, baina orain dino martxan egoteko prest. Eta gainera, nik kentzazpirekin azten nahi, osea, kentzazpi izan da nire agurtzagoko esan dezakeko musika abia puntu. Hori, guretzako hori, niretzako eta guretzako hori, handi bada. Eta nola bateri jolea zagen, ikuste olako talde batek bateri bat ezen estekoa da. Hori, bai. Bai, beti bateri jolearen lehen elkarrizketa baino erinago ibili gara, bat hitz egiten, eta oso arrazoia handia daukazu, dinozunean bateriaren lana eta iztira asko baloratzen, ez? Zertan geratu dara, Eugeni? Respetu osoz, baino
ez dago oso balogatua, hori da, baina gero gure artean eta gabiltzanean eta lanean, gu musikarien artean badakigu gure lana eta gure proposamena eta oso garrantzitsua dela, azkenean, musika, musikari ematen dion indar edo ritmo asunto hori, gure lan garrantzitsua da, Bueno, nekatega bat daukat. Bota? Hemen gatega esperimentalak botatzen ditugu. Eta jakinako nuke, ea bateri batekin musika komposatu daiteken. Oso galdera ona. Begira, badar bat, nire kasuan, eta ezagutzen dut, lagun asko, begira, orain gitxi, nire lagun maitagarri eta hundia Gaizka Salazarrek, Gatiburen bateri jolea, beraren diskaera batera taldearekin berak konposatu du, berak arreglatu ditu gauzak, berak grabatu ditu, eta orain momentuan kontzertuak eta egiten ari da. Gero eta gehiago ikusten da, ni badaramat, 4-5 urte edo etxean, nire gauzak egiten, zebaitak gitarrapur bat jotzen dakigu, baju apur bat, gure lagunen artean, grabatzeko eta beti prest dauden lagunen artean, eta konposatu, noski baietz. Azkenean gu bateria jotzen dugu, baina urte asko daramagu musikarien artean, eta gainera musika eskolatik agertuta gaude. Beti dinot, eta nire ikasliei bai, esaten diet, bateria oso ondo, maitatu behar dela, eta errespetatu behar dela, eta jarraitu jotzen, eta ondo eta guzti hori ikasten, baina beste instrumentu batekin erlazioa edo eukitzea guztiz aberazgarria izango dela guretzako. Eta badinotxu, ni nire gauzak orain etxean lantzen nabilenean, bateria nire buruan azkena da. Ez da azteko moduan, baina azkena. Ze hori badakit gero, bakarrik izango da jotzea, eta orduan ordu asko, larregi pentsatzen dut, batzutan, beste instrumentu batzukin sartzen dudala, eta noski baietz, konposatzeko oso kapazagara. Esaten duzu, zagatzen beti konposatzeko gagabiak bugu gara tokiko edo gitarra, edo pianoa. Hori da, baina horretarako, horregaitik dinot, beste instrumento batzuekin kontaktu aukitzea hona da. Oin, gauza bat eta zure galderari apur bat experimental izango dut, experimental rollo asuntu hori emateko, esango dut, bateri baten ritmo batetik abesti batzuk bebai agertu direla. Ez dakit, ni buruan daramadane ritmo batekin, ez dakit, begiratu bainat, hautigor, ritmo bate ekarri dut, etxetik eta estrofa edo intro baterako balio izango duela, pentsatzen dut, eta ritmo horretatik, azkenian, bai gitarra riff bateri edo abotzaren melodia bateri, idea handi bat ematen dio. Baita ere, horrela, gauzak egin aldira. Eta beste proiektoren baten, beste pianista batekin jotzen nabien proiektu baten, hortik, pilo bat abesti agertzen dira, nire bateriaren ritmo batetik edo kontzeptutik agertzen, ez? Bateria tonua eskola. Hori da. Gauza biak egin aldira, bai, afinatu tonu konkretu batetan, baina egia esan behar da, tonu eta harmonia horren falta, edo zein instrumento baino motelagoa da, ez? Nik esango duzut, bakoitzak aukeratuko dugu gezazpiren kanta bat, eta esango didazu kanta horretatik nahi duzuna edo ze modu sentitu zinen, edo bateria aldatek nahi duzuna. Ni hasiko nahi gezazpiren aizea. Abestia. Zer esaten dirazu. Gainera, aizea bestia bateriaren redoble batekin hasten da. Bai, ez, aizea. Egia da. Como duplicado. Esa bestia. Taztatatu. Hori da. Abesti bonita aukeratu duzu. Bai, balada eta abesti potolo bat lortu den duen hor. Eta hor, gure bigarren diskako
Bai, gure bigarren diskako, bidean diskako. Bidean. Hori da, bidean diskako abesti bat da. Eta begiratu, kasualitatez. Seigarren abestia. Hori! Ikusten da, utxenik, bera, informazio guztia dokada. Ni abestio gaitan maiten duen. Ai! Bizitzaz, bizitzaz. Iakia baino gehiago. Oso ondo, oso ondo. Osea, aizea izan da, nire bizitzen kantaren artean importantenetako Hori, bat. Ez esateragatu importantena. Asko posten naz, benetan, Eugeni, bai, abesti potoloa aukeratu duzu, zure bizitzarako. Eta zu, zein esaten didazu. Ba, ez dakit, ia ni, abesti askorekin bait zuzenean eta asko disfrutatu dut, baina gure azkeneko lanan, Fenikoperus diskan, niretzako abesti, ez dakit nola esan, ez? Baina aize eta hauen arteko konparazioen artean ez dut konparatu nahi, ez? Txarrak dira konparaketak. Baina, igual ez daude abesti hain ospetsuak edo hain singleak, baina abesti moduan oso potoloak direnak. Eta ni geratuko nintzen, Big Bang abestiarekin, Fenikoperusen diskarena. Ze gainera bateria konzeptu, ez dakit, mistiko bat dauka. Eta soinu aldetik bebai oso ondo lortuta dagoena. Gogoratu, Big Bang Fenikoperusena. Entzungo edo bukatzeko antzaki musikalabe egin duzu. Hori da, ointxe oso murgilduta gaude gainera, pasadan urtean hasi ginen, Jo soy Pichichi obrarekin. Itziagitu. Hori da. Leña, Oso, no? Ander Otaola, gero Felipe Loza eta Iñaki Urrutia. Ekipazo bat, antzerkilari ekipazo bat. Musu bat denei. Nire baita ere, musu bat guztiontzako. Eta orduan hor, Nayeli Barrola nire lagun pianu jolea, eta ni musika konposatu gendun, apur bat. Bai ziren abesti atletiren munduarekin edo Bilboko munduarekin zerikusirik zuten abestiakaz, moldaketa batzuk egin genuen, eta asuntua da, antzerkia aurkezten danean, musika zuzenean jotzen dugu. Oso momentu sexia da, ze obra bakoitza edo egun bakoitzan antzesleak eta beti bardinez gaude eta musikaldetik bai berdina gertatzen da, ez? Polita da, ze gauzak nola agertzen diran edo nola irtetzen diran horrela geratzen dira, ez? Eta, bueno, azkenian musikala da, ze bai Ilenia, Itziar, abestiak abesten dute, eta gu Naieletani zuzenean jotzen dugu. Eta aurten oso garrantzitsua, pasan urtean oso arrakasta itxela eukizuen, eta berriro errepikatuko dugu, uztailan entsaioekin hasten gara, abuztuan azten nagusian jotzen dugu egun guztietan, eta iraian hil guztia. Zerak badaukagu lana eta disfrutatzen jarraitzeko. Nire albatut joango nahi. Alba bozu ez, zu etorriko zara, nire gonbidapenarekin. Bala. Ziur. Bueno, baina, mira, esker momentu hau opatetzea. Hori, niretzako bai opare hundi bat esan da, benetan gustora, eta jarraitu Eugeniri, benetan tipoa, bueno, Champions tipo bat da, Miraleko riego, musu haungi bat gure ikuslei. Vale. Venga, gente. Muaka, onde ibili.